Ibai Iztuetak kultura baska versus euskal kultura saiakera plazaratu zuen aurreko urtean, tesi baten laburpena dugu hau, Ibai Iztueta, Gasteizen bizi da. Zaren saio honetan musika gintzaz, hitz egingo dugu, eta aurkezpen gutxi behar duen gonbidatu dietako bat daukagu gurekin, Gorka Urbiz zuzen moduz. Ane Gandara, ikertzailea eta irakaslea gonbidatu dugu gaur, lan askoren egilea, besteak beste gaurko elkarrizketaren aitzakia, honako tesi mardula da Euskal Ondare Kulturalaren. Euskal Kulturgintzaren transmisioa. Mondragon Unibertsitateak, Goiena Komunikazioak, Euskadi Irratiak eta Bilbo Hiria Irratiak elkarlanean egineko saioa. Euskal Kulturgintzaren transmisioa. Mondragon Unibertsitatearekin elkarlanean egindako irratsaioa. Euskadi Irratia. Galder Perez.